Gaur egun munduan 800 milioi pertsona baino gehiagok ez dute elektrizitaterik. Energia gabezia ez da soilik argia ez izatearen sinonimo. Osasunaren, hezkuntzaren eta garapenaren kontrako etsaia ere bada. Horretarako Agenda 2030ko 7. helburua topatzen dugu. Energia berriztagarrien erabilpena. Horrek esan nahi du denek izan behar dutela eskubidea energia izateko. Bai haizearen, itsasoaren eta eguzkiaren bidez lortuta. Horretarako instituzioek, administrazioek eta gobernuek ikerketak egin behar dituzte eta funtzionatzen duten asmakizunak aurrera eraman. Esaterako urarekin funtzionatzen duen motorra. Edota Alberto Vázquez Figueroak sortutako energia sistema. Asmakizunak badaude eta guztion eskura egon daitezke. Energia lortzea gaur egun inoiz baino merkeago izan daiteke. Adibidez, inoiz amatatzen ez diren bonbilak erabiliz. Horren ondorioz, energiaren prezioa asko jaitsiko litzateke. Etorkizuna, garapena, oinarritzat hartuta eraikitzen dugu. Beste herrialdeetan ere proiektuak aurrera eraman dituzte. Esaterako, Norvegian. Herrialdeak kontsumitzen duen ia energia guztia iturri hidroelektrikoetatik dator. Edota, adibidez, Marokon. Saharan eguzki planta erraldoiak eraikitzen ari dira. Helburua da energia garbia eta merkea sortzea, eta energia ez duten pertsonei eskaini ahal izatea. Horretarako gakoa teknologia da, eta ikusi ditugun asmakizunak erabili ahal ditugu. Inoiz amatatzen ez den bonbilla erabiltzea, uraren desplazamenduak eragiten duen energia erabiltzea, edota urarekin funtzionatzen duen motorra erabiltzea. Energia izatea guztion eskubidea baita.